Itzal handien eremuan, lurralde eren eresuman, biztanleak joaten eta etortzen dira, begiak tristuraz bete. Ez da gehiago lurik lantzen lehen bezala. Landatzen diren hasiak meriadek, itzal handien eremuko jauna boteretsuaren ontasunak dira. Hemen bizi dira Aitona Andres eta Marubi, bere biloba, beti zoriontsu eta alaia dena. Baina, zein da haien sekretua?